egun zargoritsuak atzean utzi ditugu, eta Euskal Herriko klima tropikala gurean da berriro ere. Adi agenda titularrei asteburuan Laudioko Ugarteko jaiak, Lendoño Beitikoak, Okondoko San Romanikoak eta Kesakoak ospatuko baititugu. Gora Aiaraldeko jaiak! Asteburu osoan zehar, beste ekintza batzuen artean Ugarten hurrengoak izango dituzue. Boteoak, Bazkari herrikoia, dantza plazak eta gauero festa! Kesako jaietan, parrillada, DJ-a eta aurrentzako jolasak. Eta Okondoko San Romanen bolo txapelketa. Eta larun batean zer? Lendoño Beitiko jaiak. Aurrentzako jolasak, trikipoteoa, erromeria eta askoz gehiago. Urduñan baserritarren merkatua, Artzinegan Arabako musika klasikoko zikloa. Zorgin tabernan ere kontzertua. Eriz Antotun Revoluzion. Eta Laudioko Aldai plazan, Korterraza film laburren jaialdia. Guazen eskualdeaz gozatzera!